kutxabanken etorkizunari buruzko ba, adierazpen ezberdinak entzuten ari gara eta kontra jarriak EAJaren hainbat bozeramaileen aldetik. Hasiera, José Luis Bilbao esan zuen, ba, bueno, berak ez zuela ikusten inbertsore pribaturik kutxabanken, egun berean Mario Fernández, eta Mario Fernández da EAJ eta PPek bikoteak jarritako pertsona kutxabanken zuzentzeko, ba, esan zuen nahi eta nahi ez, ezinbestekoa zela kutxabanken agresiboak saltzea. Eta ja, atzo edo, ba, unai bonaiteria, Bizkaiko Foru Aldundiaren bezala maileak, ba, bat egin zuen Fernandezekin esan ez beste remediorik ez egoela. Eta esan behar dugu, EH Bilduren aldetik, ba, ez Fernandez ez Bilbao ez bonaiteria, ez dutela, ez diotela egia esaten ari Euskal Gizartea du. Ez da egia, troikak behartzen dituela kutxabanken akzio gehienak, eta gainera Fernandezek esan zuen, euneko irurogeita hamara saldu beharko zela. Ez da egia. Egia da, troikaren arginduen arabera, ba, aukera hori zabaltzen dela. Baina ez dagoela, inolako behar, ez dago, behar, ez da behar eskoa, eta ez dute inposatzen horrela egin behar. Beste aukerak egon badaudela, eta hemen kontua da, borondate politikoa, eta hor dago gakoa, ez? Bada garaia, ba, EAJak benetan, Euskal Gizarteari argi eta garbi esateko, zer egin nahi duen kutxabankekin. Gure ustez, argi dago zer egin nahi dute. Beraientzat, dana, negozioa dago gauza guztien gainetik, eta negozio egin nahi dute gure euskal kutxekin. Guztion diruarekin eta guztion aleginekin sortutako euskal kutxak privatizatu eta bere obra soziala desustatu nahi dutela. Eta troikarena, ba, bueno, itzaki, besterik ez da, ez? Orduan, EH Bilduren aldetik, salatu behar dugu naiz eta, bueno, EAJaren adierazpen kontrajarriak eta ambiguak egon, ba, bueno, errealitatea oso gordina eta oso krudela da eta beraien zatere bai. Eta azken finean, gertatzen ari dena da, ba, denbora juna ala, ba, ikusten dugula, benetan zer gertatzen ari duen, ez? Abenduan, pasaren abenduan, EAJak esaten zigun, ba, PPrekin Madrilen lortutako akordioari esker, kutxa legea zela eta, bermatuta zegoen zirela euskal kutxak eta euskal kutxen gizartekintza. Bi hilabete pasatu dira, eta orain, inolako lotxari gabe, esaten ari dira, ba, bueno, ba, saldu behar ditugula akzioak, inbertsore pribatuak sartu behar direla, eta bortzara ere atera behar zorela. Eta, zarena da, hau guztia komunikabideen egiten dutela, eta ez dutela, bizkarra ematen diotela, BBK, Vital eta Kutxaren asambladei. Azken finean, asambladak dira kutxabanken jabean. Eta akzioak saldu beharko balira, asambladek erabaki beharko dutena. Eta ez da hori da, sozial bat zabaldu beharko da, abertzein den kutxabanken etorkizuna. Horrezegatik, EH Bildutik, PP eta EAJak egiten duten akzio jokoa, salatu behar dugula, ze, bueno, azken finean, beraiek akordio bat lotu zutela kutxaban garaian, pepe eta EAJak sortu zuten administrazio kontseilua eta argi eta garbi helburu argia zuten. Naiz eta ez esan, helburu argia zen kutxak pribatizatzea. Eta orain ikusten ari gara zein zen akordioaren, akordio horren helburua, ez? EH Bilduren aldetik ikusten dugu Euskal Herria, gure herriak behar duela finantza sistema indartzu bat bai. Baina sistema hori publikoa izan behar duela eta Euskal Herritarren zerbitzura egon behar duela eta ez PPek eta PSek, markatu PPek eta EAJak babesten duten ba, hori, finantza eliteen interes eskutuen mesedetan.